seguru askoen ekoitz ere ezagutuko duzue, baina esango dizuet ekonomia eta enpresa zientzietan doktorea dela EHUtik eta gizarte eta kultur antropologian lizentziatua. Gaur egun, EHUn bertan da irakasle eta ekonomia sozial eta solidarioko masterraren gizarte berrikuntzarekin, ekonomia sozial eta solidarioarekin eta gizarte ekintzailetzarekin lotutako gaiak lantzen ditu. Eta gaurkoan gonbidatu dugu kooperatibismo eraldatzailearen pentsamenduzko oinarriez aritzera. Beraz, bueno, zurea da hitza Ekoitz. Eskerrik asko Aritz, egun on danoi. Bueno, tokatzen dan bezala eskerrak ematen hasi nahi nuke. Bai jardunaldia antolatu dezuen pertsona eta eragile guztiei. Eskerrak eman nahi dute bai gonbidapenagatik. Netzako plazerra baino kasi ore bat da hemen egotea, da benetan esaten dute, ez da konplitziatik bakarrik. Plaza handi bat iruditzen zait hau, eta, bueno, pentsau dezuen horiek gu hona etorrita ekarpenen bat egin genezakela, alde batetik eskerrak eta beste aldetik, bueno, ardura puntu bate bai, ez? Hitzeiteaz aparte zehoz esan nahi bat, ez? Bale, aurkezpinik. Bueno, aurkezpena kargatzen duen bitarten. Nundik natorren esaten hasi nahi nuke, gezki Euskal Herriko Unibertsitateko institutu bat da, gizarte ekonomia eta zuzenbide kooperatiboan espezializatua dana edo. Eta, bueno, gure bokazioa bada, ez dakit ikerketa kolaboratiboa edo ikerketa ekintza edo, pixkat sektoreko edo praktika errealekin lankidetzatik egitea ikerketa, eta eragile sozioekonomikoekin elkarlanean ezagutze hori sortzeko bokazioa badaukagu, ez? Unibertsitateak ez digu gaitu bereziki animatzen pentsamendua sortzera, eta ez gaitu bereziki animatzen ere errealidadea lurralde ikutzera, eta orduan hor gabiltza. Pixkan eburuai presioak entzeatik eta zuen espektatibak doitze aldea ere, hemen ez dezue pentsamenduaren oinarririk topatuko. Ekonomia sozialera aldatzailean eta baita ekonomia solidarioan esaten da, bueno, hau sortzen doan ezagutza bat dela, bai, dabilen pentsamendu bat, uste pare-parera datorkiula, praktiketatik eraikitzen doan ezagutza bat da, eta pixka bat nik gaur ona ekarri nahi nuera pixkat horre hongo da, ez? Txandakatze bat izango da, aztertu ditugun zenbait praktiken interpretazio teoriko bat, saiatu harremantzea, bueno, manejatzen ditugun marko teoriko batzukin da, hori izango da pixkat, egin nahi izango nuken ariketa burutakzioak pentsatu deitzea. Tekit, adosta baten. Bai. Bueno, bizatitan egituratu eta aurkezpena, saiatuko naiz itzultzaileekin ana izan dan bezain errukiorra izaten, baino seguraski kosta bingo zaite, azkenerako. Gaia hola zetorren da, bizatitan bezala pentsatu dut egitean ere aurkezpena, lehenengo parte baten komunitatea eta kooperatibak, eta bigarren parte baten kooperatibismo eraldatzailea saiatuko naiz interpretatzen edo harremantzen nagusiki bi pentsamendu korronte nagusirekin edo, alde batetik pentsamendu kooperatiboarekin da beste aldetik ekonomia solidarioarekin. Nik gaur hona ekarriko detena, zer dakardan, nagusiki egin ditugun lan batzuk ikerketa kolaboratibo marko konkretu baten barnean. Bai, guk azkenengo 8 urtetan kofabrikaren barruan parte hartzen dugu gezki institutu bezala, pentsatzet ezaguna izango zaizuela ekintzailetza sozial kooperatiboa sustatzeko dispositibo hau. Proiektu honetara bat egin genuen pixka bat ikerketa ikuspegitik edo, bueno, proiektua sendotzeko bokazioz edo ez, proiektutik dispositibotik sortzen zijoa zen, ikerketa behar izanei erantzuteko nahi batekin edo. Eta uste dut hor jungeala pixka bat sendotzen gure ekarpenak.
Horre hon diteke segurazki olatu kopek gorpuzten du gaur egun kooperatibismo eraldatzaileaz ezagutzen deuna, bai, sare bezala, eta hortik itzeingo dendik, baina baita ere hasieratik aitortu nahi nuke, olatu kopetik aparte badaola kooperatibismo eraldatzailea Euskal Herrin, bai? Eta beste zenbait eragile ere ari diela, esfortzu sendoak egiten eta oso prozesu interesanteak egiten kooperatibismoa bizi berritzetik edo kooperatibismoa lerro eraldatzaile baten kokatzetik, ez? Bueno. Bai. Esan da bezala, bi partetan, komunitatea eta kooperatibak. Honek pixkat erantzuten dio, azkenengo urte hontan, Bordeleko Unibertsitateakin lankidetza berri bat ireki deu, Xabier Itzaina ikertzailearekin, eta Xabierrek eta bere taldeak, pixkat modua eman digute, ezagutza hauek bestelako esparru batzutara eramateko, ez? Ikuspegi soziologiko edo antropologikoa, hor ikasten nahi gea, ez dira gure ezagutza esparruak. Baina, pixka bat gaiaren kokapena egiteko, hortik, kolaborazio marko horretan ikasten nahi gean gauza batzuk ekarri nahi nituen lehenengo nahi gainera, gaia kokatze aldea, ez? Idea nagusi bat trasladatzeko, komunitatea eta kooperatibaren arteko harreman hau aztertzea ez da gai berria, baina orain badirudi asko berraktibatu da ikuspegi badala, ez? Kasi hitz fetitxea ez alda bihurtzen nahi komunitatea, ez? Danak ibiltzen deu, oso maz ibiltzen deu, oso modu orokortuan ibiltzen deu, zerbait desiragarria bezala egiten zaigu. Aitortzen diogu balio simboliko bat, aitortzen diogu nolabaiteko atxikipen bat, orain bakarrik faltako litzeuke definitzea zeri buruz. Egean, ez? Ez dala gai berria, usteet, utopia kooperatiboa edo proiektu kooperatiboa bera sortzen dela olako momentu historiko baten, ez? Zygmunt Baumanek, 2006an usteet kokatzen zula komunitatearen hurbilketa da, ziurtasun bila mundu oldarkor batean, ez? Komunitatea ziurtasun espazio moduan bilatzen dugu, ziurgabetasun kontestu batean murgilduta gaudenean. Eta lehenengo mugimendu kooperatiboak, lehenengo proposamen kooperatiboak, sozialista utopikoen eskutik nagusiki martxan jartzen diren lehenengo esperientzia kooperatibo horiek ere, kontestu konkretu baten sortzen dira, bai? Jatorrizko metatzea edo deitu izan da hortan, hor prozesu sozial oso konplexuak gurutzatzen juten dira, bai? Laborarien proletarizazioa alde batetik bai, lur komunalen ezitzea ere bai, Silvia Federici gero hemen berrikusketa oso interesgarria egiten du komunen ezitzetik, bai, kapitalismoaren bilakaerea komunen ezitzetik eta sorgine iza ere ulertu behar izatea kapitalismoa garatu ahal izateko ezinbesteko prozesu bat bezala, bai? Ezitzen dira lurrak, baina ezitzen dira emakumeak, emakumeen ezagutzak, emakumeen gorputzak, ez? Estatuaren kontrola, emakumeen ezagutza eta gorputzekiko, ez? Bueno, momentu horretan jartzen da utopia sozialista bat, sozialismo utopiko bat martxan, alternatiba kooperatiboa proposatuko duna, ez? Hori mundu mailan. Gure herrira etorrita, hau oso estudiauta da hori bai, 19. mende amaieran dauden bulkadak, baita ere, matrizia ideologiko ezberdinei erantzun ahal izan zietela, gutxienez 3 izan zitezken kooperatibismoaren sustatzaile ziren ideologia nagusiak, sozialismoa alde batetik, kristautasuna beste aldetik, eta abertzaletasunare bai, ez? Horrek mundu mailan gertatzen diren prozesu horiek gurean badaukate traslazio konkretu bat, ez? Gaur egun, komunitatea berraktibatzen da alternatiba gisa, eta segurazki gaur egun dauzkagun helduleku teorikoak beste batzuk dira, eta pixkat horra iritsi nahi nuken ere aurkezpenean. Bai? Bueno, bai. Zergatik orain alternatiba komunitaria honen beharra? Imposiblea zait nire tarte honetan egitea, Joseba Azkarragak esaten zuen binen inventario hori, zenbat krisi pasatzen zaizkigu, pila bat, eta gurutzatuak. Ezin nahi zoitan sartu, ez? Baina bai eman nahi nuke pizka bat,
perspektiba polangiar bat, ez? Polangik nola aztertuko luke momentua, ba. Polangiren analizitik esan genezake, orain bizi dugun ziurgabetasun egoera hau dala, ba, azkeneko 50 urtetan egondan kapitalismoaren gobernu neoliberalak azkartu ditun krisi batzun ondorio, bai? Merkatu edo guztizko merkantilizazio prozesu batek azkartu ditu krisi asko, elkarri lotuak, eta puntu honta iristen geha. Orduan, pixka distopikoa ematen du, hemendikan aurrerako alternatibak ere, merkatuaren bidez antolatu ahal izango ditugula pentsatzeak. Bai? Eta uste, Polanyic bigarren klabe bat ematen dula, eta bere aurreko mendeko obran ere oso momentu antzeko batean zegoen. Merkatu ekonomiak sortutako komunitatearen haustura horren aurrean ikusten zituen bi mugimendu bikoitza, gizarteak bere burua babesteko baliatu ditzake alternatiba autoritarioak edo alternatiba emantzipatzaileak. Eta uste momentu hortan gaudela. Eta uste alternatiba autoritarioa hegemoniazko posizio bat lortzen da bilela mundu mailan eta hemen ere ez gaudela marko horretatik salbu, ez? Orduan, guri dagokio pixkat gizarte babeserako mekanismo horiek planteamendu emantzipatzaileetatik planteatu alizatea, ez? Pixkat hartu gondik. Bueno, hain ez iristen diapositiba honta, Diapositibai gabe nahi nuen aurkezpena, oso irautzailea irutzen zitzean, azkenen ez nahiz atrebidu. Baina irudi batzu bakarri dira, oso gauza gutxi topatuko ez. Komunitatea eta kooperatibaren arteko harreman hau. Bi norantzatako harremana da. Eta ez nuke modu dikotomikoan planteatunan, gehiago planteatu nahi nuke dialektikoan, zer esan nahi dut. Askok interpretatu izan dute kooperatibismoak behar dula aurretik nolabaiteko ehun komunitario bat. Orduan, kooperatibismoa izango litzateke komunitatearen ekstensio logiko edo organiko bat. Komunitate bat existitzen denez, eta lotura komunitarioiek hor daudenez, kooperatiba da momentu konkretu baten komunitate horrek hartu dezaken forma. Jokin Bergara hemen dago, abisatzea izut, bigarren aldiz ere erabiliko zaitu dela, ze oso ondo idazten du mutil honek, arau moral sendoiek baserritik kalera jeisteko operazio moduan uler liteke zentzu batean euskal kooperatibismoa. Baserritik kalera. Ben badago, historia bat guri kontatzea gustatzen zaiguna, edo entzutea gustatzen zaiguna, eta da hau euskaldunon jatorrizko igualitarismo hau edo, ez? Milenario, ez dakigu nundik datorren. Baina nik usteet, autore askok erabili izan dutela, Euskal Herrian daukagun elkartegintza, Euskal Herrian daukagun kooperatibismoaren densidade honi esplikazio bat eman nahita, zeintzuk dira hau posible egiten duten baldintza subjetibo horiek, beti jotzen dugu gure alegiazko, jatorrizko igualitarismo ontara, ez? Joseba Azkarragak aipatzen ditu, zuzenbide pirinearra, batzarrak, nobestia unibertsala, bai? Hemen den bilela bilaketan Patxi Juaristi topatu dut, auzolanaren inguruan asko idazten du. Pista garrantzitsu bat uste ematen nahi zaigula, auzolana ulertzen dugu praktika bezala, baina auzolana aldi berean da instituzionalizazio prozesu bat, bai? Erakundetze prozesu bat eta praktika konkretu batzuk. Uste hor badagola klabe bat. Auzolana ematen da hermandadeetan, kofradietan, sutaroetan, kontzejuetan, partzeguetan horiek instituzioak dira, baina aldi berean praktika konkretuak dira. Auzolana da lana partekatzea, lorra izango litzateke ondasunak partekatzea, ez? Bueno, hor ustez badagola klabe bat. Hipotesia orduan da, kooperatiba ea ote dan komunitatearen jarraipena. Uste dut, bigarren esplikazio batek zehatzago edo zorrotzago jasotzen duela hau izan daiteke jarraipena eta haustura aldi berean. Joseba Azkarrak transmutazio deituko dio. Eta azkenean da, barnebiltzen ditugula elkarren kontrakoak izan daitezken bi logikak. Arrasateko kooperatiba esperientziak barnebildu zitzakeen Euskal Herri preindustrialeko zenbait lotura komunitario, baina aldi berean txertatzen zituen oso arrazionalidade ekonomiko batean, arrazionalidade instrumental batean. Orduan, aldi berean da
jarraipena eta haustura, bai? Bueno, nahiko enroiatu nahi zen arte, arren gu ez geha hor kokatzen ez dalako pixka gure ezagutza esparrua hori. Ikustet gure enfokea gehiago dala azpiko gezi hori, bai? Kooperatibatik komunitatera. Orduan, hipotesia ezberdina izango litzateke. Kooperatiba bera izan daiteke komunitatea sortu, sendotu edo bultzatu dezaken erakundetze modu bat, praktika batzuk lotuta dauzkana. Bai? Gu hemen kokatzen gea, nagusiki bi arrazoigatik. Kooperatibismoa ulertzeko daukaun moduagatik, eta baita ere komunitatea ulertzeko daukaun moduagatik. Bai? Kooperatiben printzipioetan zazpigarrena da komunitatearekiko interesa. Eta segura eski garapenik ahulena edo urardotuena, eukiduna. Igor Ortegak bere tesian oso ondo adierazten du. Kooperatiben konkistarako aspirazio hori oso modu posibilistan planteatzen da, esan nahi dut. Kooperatibek printzipio honen bitartez egin nahi dute ezarrita dagon marko batean beraien ekarpena. Baina oso urruti dago, bueno, sozialista utopiekoetatik oso urruti dago, baina baita Arizmendiarretaren biziotik ere. Arizmendiarretak azkenean hirugarren bide bat proposatzen zuen non kooperatibismoa edo autogestioa hegemoniazko forma bat izango zen. Pixkat anak aurreratu du idea hau. Pluraltasunaren barruan txikiak izan da desagertzerako bidea auki dezakegu, ez badaukagu bokazio bat, momentu baten hegemoniazkoa bihurtzeko, ez? Eta hori gaur egun kooperatibateatik ez da horrela formulatzen, ez? Orduan, alde batetik, uste dut, printzipio honek badaukela bir politizaziorako behar bat, komunitatearekiko interesak badauka bir politizaziorako behar bat, eta hor sartuko zaizkigu matrize ideologiko berriak, pixkat aurrea xego proposatuko ditut. Eta aipatzen izuen bigarren arrazoi bat, da zer ulertzen dugun komunitateari buruz. Komunitatea definitzen, ariketa asko egin dira, nik hemen Martin Zúñiga ekarriko nuke, deustuko irakaslea, ustez lan politia egiten nahi dela, hauek gizarte zerbitzuen esparrutik, eta zaintzen eredu publiko komunitarioa aztertzen nahi dira kasu konkretuen gainean, bai? Baina arek definitzen duenean komunitatea, ohiko ezaugarriei, ez? Komunitate batek egon behar du lurralde baten, da pertsona talde baten elkartze bat da, toki bat, jende multzo bat, elkarrekintza bat, estela komunitaterik ez dago, bai? Jende multzoaren arteko elkarrekintza bat, elkarrekikotasuna sortzen duena, bai? Elkarrekikotasun honek pertenentzia bat, afektu bat, identitate bat, bai, nolabaiteko elementu psikologikoak pizten ditu, baina hemen dator pixka Zúñigaren ekarpena eta da, soilik praktikak egiten ditu komunitateak, bai? Utzia zue parafraseatzen, Simone de Beauvoirrek esaten du, Andrea ez da jaiotzen egin egiten da, ez? Gero, Amurizak bertsolari buruz berdin, ez? Bertsolari ez da jaiotzen egin egiten da. Komunitateak ez dira jaiotzen egin egiten dira. Bai, uste hor dagola komunitatearen hurbilketa bat gure ulertzeko modurekin oso bat egiten duena. Ze komunitateak egite horretan, formula kooperatiboak eman diezaioke bi gauza hauek. Erakundetze bat eta praktika konkretu batzu. Bai? Bueno, hortik iristen nahi naiz, asko luzatzen nahi naiz, baina bueno, dana kontatzeko. Hemen badago kontzeptu bat, hemen ez dakit salan badagoen berriako argiako kazetarin bat, o filologon bat, guk deitu dugu mankomunatzea. Commoning esaten dana inglesez. Hau, desastre linguistiko ondixan barra bat da, ze komun ere ez dakik ondo nola, ez? Itzainari grazia ondo egiten dio, komun esatea euskeraz. Ez dakit, komuna eta komun egitearena deituko genuko guk mankomunatzea. Bai? Christian Laval, komunak dira praktika eratzaileak edota instituzio eratuak. Bai? Silvia Federici, politiken gaineko, komunen gaineko politika. Kooperazio soziala hobetu, gure bizitzen gain merkatuak eta estatuak duten kontrola ahuldu, aberastasunaren banaketa hobea erdietsi eta metatze kapitalistari muga jartzeko. Mankomunatzeak edo komonin honek balioko luke, engranaje bat marraztu nahi izan dizuet. Engranajean ideia da azkenean mugimenduak
ez? Erdikoaren mugimenduak beste biak moituko ditula edo alderantziz ere bai. Orduan, kooperatibak mankomunatzeak, kooperatibak kooperatibago izateak, segurazki apuntatzen du komunitatean txertatuago egotera. Eta beste norantzan, komunitateak mankomunatzeak, komunitateak benetako komunitate egiteak, agian zerikusia eduki dezake formula kooperatiboak daukan indargune horrekin. Bueno, ja, nahikoa. Hipotesi bezala nik uste hor gelditzea. Baten batek lagunduko baligo itzulpenakin, mankomunatzeak ez dituzte entusiasmo sozial handirik sortuko duenik, kontzeptu bezala, baino, nola nijoa, Vale. Kooperatibismo eraldatzaileak, pentsamenduaren oinarriak edo, nik aurreatu dizuet ez olako ezer espero izateko eta burutakzioak edo pixkat gure lan hipotesiak zeintzuk dian, ez? Eta lan hipotesi horiek azaltzeko 3 hipotesi garatu nahi izan ditut. 2 pentsamendu kooperatiboari lotuak eta azken bat ekonomia solidarioen referentzietatik referentziai lotua edo. Esango nuke lehenengoan, hemen bazadete jende bat euskal pentsamenduaren genealogia eta gai honekin zabiltzatenak jakinen bokazioa hau izango da ziur aski, hemen fuerte gabiltz. Danaz dian notizi txarrak, esan nahi dut, pentsamendu kooperatiboan ingurun, uste dut Euskal Herrin jende multzo handi bat ekarpen oso ederrak, eleganteak egiten ari dianak. Da hola, niz naiz bat, baina nik ekarri ditut beste guztiabek idatzi dituzuen gauzak. Lehenengo hipotesi bat ingo nuke mundu mailako kooperatibismoaren inguruan, bigarren bat saiatuko nintzake gehiago lurreratzen Euskal Herriko analizi batea. Da, 3. ekonomia solidarioa, ez dakit sekula gerturatu izan zeaten, teoria ekonomikoaren ikuspegitik ekonomia solidarioa berriz, dabilen pentsamendu bat ez dago ezer zehaztua, pixkat osatzen ari dan dialogo bat dela esango nuke, nik gaur hona ekarri nahi nizuekena da, pixka bat Karpo Langi eta Nancy Fraserren arteko elkarrizketa bat, iruditzen zaitelako pertinente dela. Bueno, venga. Lehenengo hipotesia iruditzen zait, gaur egungo kooperatibismo eraldatzaileak daukan ikuspegi komunitarioak bat egiten dula, 60-70 hamarkadan mundu mailan garatutako eztabaida bati edo kontsumo kooperatibismoaren esperientziari. Ez naiz gehiegi luzatuko hemen, Igor Ortegaren tesia bakarrik apuntatu nahi dizuet. Zoragarri jasatzen duelako eztabaida, da nik handik ikasietelako hau. Iruditzen zait gaur egun komunitarismotik edo oinarri komunitariorik planteatzen nahi gean alternatibak, zerikusi handia dutela, orain dela kasi 100 urte, kontsumo kooperatibismotik zegoen teorizazioarek. Igor Ortegaren tesia kokatzen da, berak, saiatzen dalako esplikatzen zergatik, arrasateko kooperatibismoaren fundatzaileek egiten duten apostua ekoizpen kooperatibismoaren alde, mundu mailan kontsumo kooperatibismoa denean hegemonikoa. Hegemonikoa esperientzia bezala eta hegemonikoa teorizazio mailan ere. Eta hor nik deskubritzen ditut, Igorri eskerrak, Nimeseko eskola, autore pila bat, laburbiltzen saiatuko naiz eztabaida hau 3 gakoen arabera eta gero harremanei nahiko nuke guk oraintxe egin dugun lan batetatik lortu ditugun emaitzetan ikusten delako parekotasun bat badaola. Kontsumo eta ekoizpen kooperatibismoaren arteko eztabaida zertan garatzen da. Bat, irekitasuna. Kontsumo kooperatibisten aldekoek argumentatuko dute kontsumo alternatibak herritarragoak direla, errezagoa da jendea, sarbide unibertsalagoa eduki dezakete, ze azkenean ekoizpen kooperatibismoa mugatua da, aktibidade ekonomikoak jasangarri egin behar duelako kolektibo hori, eta gainera mugatzeko joera eduki dezake. Beraz, kontsumoa izan daiteke irekiagoa, ekoizpeneko alternatiba baino. Pizgarriari buruz, kontsumoaren aldekoek jarraituko dute esaten ekoizpen kooperatibismoak arima kapitalista daukala. Mozkina bilatuko du. Eta mozkina bilatze horrek sortuko ditu langile klasearen artean dualismoak.
Aldiz, kontsumo kooperatibismoek esate dute, kontsumoarena zerbitzu bokazio dela, bai? Eta arima kapitalista hori ezabatzen duela. Hirugarrena, irizmena, hemen dago, debate marxista klasikoa, ez? Marxek bat egingo du ekoizpen kooperatibismoarekin, sistemaren erroak ikutzen ditulako, azkenean soldatapeko lana plusbalioa desagertarazi egiten du. Eta aldiz, kontsumo kooperatibismoari esango dio urazalean da bilela. Bai? Bueno, ikuspegi ezberdinak gaude hor. Hori pixka bat barreneratuta, iruditzen zait, debate guzti horiek gaur egun hemen daudela. Eta Mondragonez hitz egiten degunean, edo Goienerrez hitz egiten degunean, edo Ikastolez hitz egiten degunean, edo gauza askotaz hitz egiten degunean, hor daude eztabaida horiek. Guk aurreko urtean, hori, Kofabrikaren markoan lan bat egin genuen, pixka bat, proiektu estrategikoen erreplikarako gida edo deitu genion. Uste beharrezkoa dela hau, toki ezberdinetan alternatibak diseinatzen ari dira, eta ematen dut danak ari gehala, etengabe gurpila asmatu nahiean. Eta orduan, pixka bat, intuizio horretatik, Kofabrikan, gure lankideek proposatzen ziguten. Bueno, guazen hartzea, estrategiko, sektore estrategikotan, dauden esperientzia arrakastatxoak, eta guazen ikustea zeintzu dian hoien gakoak, funtzionatu dezaten, bideragarritasun gakoak, eta beraz zeintzuk izango ditaken erreplikarako gakoak. Ez naiz, sartuko bakoitza esplikatzera, baina mentzen den Ereindajan, Ekigerri, Eramanko, Maitelan, Aiaraldea, Ekilur, Bakaiko Arrok, bueno, ben, Aitor, Jon, Pablo, mentxe, aitu ginen danak nahiko entretenituta. Eiten dugunen analisi agregatua zerta iristen gea, bat, gakoa, irekitasuna, berriz. Oinarri komunitarioko kooperatibismo hau ze punturaino da irekia edo itxia. Ikusten oso garrantzitsua dela hau, perspektibatik ez galtzea. Energia komunitateen gaian, hor dago. Energia komunitateak pobrezia energetikoari erantzuteko gai dira, gehien behar duten pertsonak txertatzeko gai dira, etxebizitza kooperatibismoan, eztabaida hor dago, zeintzuk gai dira, etxebizitza kooperatibismoan, zeinentzako gai dira. Ikastolen kontra martxan dagoen desprestigio kanpaina guztia, puntu honetan oinarritzen dare bai, irekitasunean, elitistak. Bai? Hor, dago, gako fundamentaletako bat. Bai? Komunitatea egiten dugunean, egiten dugu iriki eta itxi, biak aldi beren. Nun izten dugun eta zein irikitzen diogun, ustet elementu gakoetako bat dela. Bigarrena, gobernantza. Hombre, komunitatea artikulatu nahi baldin badugu, pentsatzen nahi gean kooperatiba eredu honek, kasi bazkari familiar bat ematu, barkatu jazu etxiste txarra, baina. Osea, danak elkarrekin gauza guztiak egiten. Kontsumoa, ekoizpena, kolaboratzaileak, bai? Sortzen nahi gean kooperatibismo eredu honek, barnebildu behar ditu oso logika ezberdinak, bai? Ekoizpenari emanak dauden taldeak, kontsumotik gerturatzen diren taldeak, nolabait kolaboratu nahi duten gizarte eragile, herri erakunde, bai? Eta danak sartzen ditugu bazkari familiar berdinen. Da, hau, bazkari familiar hau idea hona da, edo ez. Olako egituretan pentsatu behar dugu, edo gero egitura horietan, hainbesteko interes kontrajarriak egon daitezke, interesen harmonizazio hori oso zaila izan daiteke, ez? Eta hirugarrena, lurralde txertatzea, ez? Berriz itzuliko gineke puntu berdinera. Aritz, hain ez bukatzen, Beste bi diaposita dauzkat. Bai, minutu dauzkat. Hau nahiko gainetik pasako dut, zehontan nik ez dauket eskarmentu handirik, baina hemen badaude ikertzaile batzuk honen inguruan asko gehiago hitzein dutenak. Zeak ezigorakor bat atea zait, baina segurazki irudiak izan beharko luke jatorrire itzultzen dan borobil bat, ezta? Ze esan nahi dut honekin, gaur egungo kooperatibismo eraldatzaileak erantzuten dio Euskal Herrian bizi izan dugun identitate kooperatiboaren bilakaeraren azkenengo urratsari, ez? Usted konsensu total bat daola, Arizmendi Arreta edo, beti hitz egiten dugu, historia arrasaten hasi izango balitz bezala eta ez daola, Baina mende hasierako nozioa gehiago zan komunitate autoeratuak sortzearena. Bai? Kooperatibismoa etorri zan gero. Hau, horretak olaxe espresatzen du. Arizmendi Arretaren buruan ez zeon kooperatibak sortzea. Zeon, komunitatea antolatu, autoeratu, bai? Komunitatearen gaitasunak mobilizatu,
dela aurrezkitik, dela hezkuntzatik, dela etxe, bai, komunitatearen beharrak, komunitateko pertsonen gaitasunak mobilizatuz, hasi, bai, komunitate autoeratuak. Azkarraga gero hitz egiten du, bilakara kooperatiboak, globalizazio garaian sortzen dituen dilemak, bai? Eta hor, Miguel de la Fuentek ere aipatzen du, arzeteko kooperatibismoa hasierako gauza hori izatetik, zentzu iturria nagusia daukala lan komunitatean. Bai? Lan esparrura mugatzen den esperientzia bat balitz bezala, eta beraz, tokitik desengantzatzen da, komunitatetik pixka bat urruntzen da, ez? Segurazki hirugarren botean, itzuli behar du, identitate kooperatibo honek, berkomunitari, Jesus, bueno, hori, berriz komunitateta txertatzera, ez? Joki, nabixatu izut, A ber. Bueno, igual dira. Beste momentu baten irakurriko. Transizioko sozialaren ikuspegitik, ekonomiak birtokiratzea tokatuko da, eta ekonomiak birtokiratzeak eskatuko du erresilientzia komunitarioari. Nik uste garapen ja oso gauza baikor bezala gelditzen ari zaigula, eta gehiago itzen beharko gunukela erresilientzia komunitarioaz. Bai? Nola ekonomia birtokiratu beharko dugun eta beharrezko ditugun gauza haiek, ez? Eta hor garatuko direla segurazki matrize ideologiko berriak. Bai? Matrize ideologiko berri horiek, nun daude kooperatibismo eraldatzailearen proposamenean. Bueno, hau, behaiek idatzita daukate, hemen dago, liburuxka hontan, oso ondo jasota, eta uste olatu kopek gorpuzten duen kooperatibismo eraldatzailearen proposamenak, ikuspegi komunitarioa lantzen duela gutxienik 3 esparroietan, enpresa mailan, merkatuaren logikan eta lurralde garapen ereduan. Bai? Matrize ideologiko berrituak nundik datoz, hemen egiten dut adierazle sistemari erreferentzia, ez daukat denbora gehiago azaltzeko, baina gure historia zen, kofabrikan sartzen ziren ekintzailetzek, jakin zezaten iparrorratza zein dan, ekonomia sozial eraldatzailera gerturatu nahi baldin badet, zeintzuk dira helburuak, bai? Zeintzuk dira eraldatzaile horri lotzen dizkiogun helburuak, eta helburu horietara iristeko, zeintzuk dira irizpideak, eta nola neurtu hori adierazlekin. Bai, hori izan zen pixkatin genuen ariketa. Adierazle sistema hau, interpretatzen baldin badago, aipatzen izuen matrize ideologiko berrituekin, helburu batzuk dute betiko analisi marxistarekin zerikusia, ez? Soldatapeko lana, lana alineatua, ageriko esplotazioa gainditzeko bokazio hau, ez? Lan burujabea, ekimen kolektiboa, guztiabek pixka lerratzen dira, Marxek landutako ageriko esplotazioko adierazle hauekin, ez? Nancy Fraser ekarriko eta oraintxe, eta behaekin bukatu nahiko nuke, Nancy Fraserrek egiten dunean marxismoaren berrikuspena, hitz egiten du ageriko esplotazioaz eta ezkutuko desjabetzez. Eta hemen aipatuko ditu erreproduzio sozialaren alorra, lan erreproduktiboen alorra, hemen aipatuko du ekologia edo natura, eta hemen aipatuko du botere politikoa. Zer esan nahi du Nancy Fraserrek egiten dunean Marxen berrikuspena zer esan nahi du? Merkatutik kanpo kokatzen diren 3 esparru hauek, lan erreproduktiboena, natura edo ekologiarena eta botere politikoarena, 3 horiek direla baldintza beharrezkoak sistema kapitalistak beste gauza batzuk merkantilizatu ditzan. Baina horiek ez ditu merkantilizatzen. Horiek ez die prezio bat ematen, horiek ez die soldata bat. Uste ezkutuko desjabetza horiek, olatu kopek, jende irakurri ezaten eta igual modu oso kontzientean edo igual praktikatik, barneratu dituzuelaia zuen irizpide eta jokamoldetan. Bizitza erdigunean bestela jasotzen den helburu horretan, ikuspegi ekologikoa txertatzen da, eta ekonomia feministaren ikuspegiare txertatzen da kooperatibismo eraldatzaile berri honetan. Bukatzea noa, azkenengo hipotesi batekin, uste bai azuaritz, bai. Ze azkenen ja sarrera egin diot, Karpo Lange eta Nancy Fraserren arteko dialogo honi, ez? Eta honekin ja azkenengo gogeta bezala bukatu nahiko nuke, ez? Kooperatibismo eraldatzailearen ikuspegi komunitarioak desmerkantilizazio proiektuari emantzipazioaren perspektiba txertatu behar dio. Ze esan nahi dut honekin. Karpo Langeren
hipotesi nagusia da, kapitalismoak ekarri gaitula guztizko merkantilizazio batera, dana bihurtu dugu merkantzia. Bai? Eta beraz, proiektuak alternatiboak desmerkantilizaziotik jo beharko luke. Bai? Desmerkantilizatzeko pixka bat egiten du, birbanaketa eta elkarrekikotasuna bezalako logikak sendotu beharraren proposamena, ez? Eta hor, uste dut, ekonomia sozialen aldatzaileak zer esan handia daukela, birbanaketa eta elkarrekikotasun logiketan. Fraserrek erantzungo dio Polanyi esanez, dana ez da merkantilizatzen. Merkantilizatu alizateko gainazala, kapitalismoak merkatutik kanpo utzi behar izan ditu eskutuko desjabetza horiek. Bai? Eta orduan, gehitzen dio, proiektu desmerkantilizatzei, hori emango du zea bat, joko bat, proiektu desmerkantilizatzeari gehitzen dio proiektu emantzipatzailea. Hipotesia zein da? Desmerkantilizatzeko sortu ditugun gizarte babeseko egiturak ere zapaldu dezakete. Bai? Desmerkantilizazioak gizarte lotura komunitarioak hausten ditu. Baina zein ari da zein zaintzen, zein ari da zein babesten. Eta nun daude kolektiborik zaurgarrienak. Eta nun daude kolektiborik zaurgarrienen emantzipazio prozesuak. Bai? Sortuta dauzkagun birbanaketa eta elkarrekikotasun egiturak berrikusi behar ditugu beti emantzipazioaren ikuspegitik. Ikusteko nun dauden prozesu askatzaile horiek. Badauka beste deribada bat. Askotan emantzipazioa merkantilizazioaren bidetik etorri daiteke. Emakumearen lan munduratze masiboa hau izan da. Emantzipazioa merkantilizazioaren bidetik. Gaur egun sortzen egian alternatiba batzuk pertsona migrariak zaintza lanetan modu duin eta aitortuan berdina proposatzen egia, emantzipazioa merkantilizazioaren bidetik. Baina merkantilizazioari aurrein barko zaio bestelako ikuspegi batekin. Bai? Oda nik uste marko honek eta komunitatea dago erdian bukatzen nahi zaritz, komunitatea izintzaio marroi guztia pasa. Osea, estatuak, merkatuak, familiak, konpondu ezin ditzaketen gauzak ez ditu komunitateak konponduko. Komunitatean ikuste ulertu behar degula, iruki horren erdian, etengabe harremantzen merkantilizazio prozesuetan, babeserako prozesuetan, eta emantzipaziorako prozesuetan. Eta komunitateak gai izan beharko luke, bien artean dauden tensioak hirugarrenarekin berrikusteko. Bai? Hor utziko nuke gogoeta, eta eskerrik asko zuen arretatik.